Bartalo Antzualara bi. Txantrean 300 metro saldu har genituen, 150 metro goaz salduta, orduan zorionak txantrea, oso ongi goazela, eta, bueno, uste dugu aste honetan ere gehiago salduko direla, orduan primeran. Gero sortzirako bi itzordu jarri ditugu, bata, goizeko 9:00 Kaskabeta elkartean, han elkarrekin gozaltzeko eta gero Berriozarrera biatzeko, gure kilometrora, eta bigarrena goizeko 11:00 Dekatroneko parkinean. Taina denak elkartuko gara eta hasiko gara gure kilometroan jendea banatzen. Gero gunean zehar ere, Iruñan orduitan egitaldia izan da, gero herri bazkaria, eta gero kontzertuak arratsaldean eta horrentzako jolas batzuk ere bai. Horren, egun osoko egitaragoa izanen da, eta hori da dena.